Dakizuenez, gure ikastetxeak aspalditik ingurumenarekiko konpromisoa dauka, Agenda 30 proiektuan. Horretarako gure maskotaren laguntza ezin hobea dugu. Kroki du izena eta gure igela maitagarria da. Egunon, Kroki, zer moduz? Kaixo lagunak, pozik nago, ilusioz eta proiektuz beteta ikasturte berri honetarako, baina martxan jartzeko zuen laguntza beharko dut. Eta zeintzuk dira egitasmo horiek? Zein dira zure planak? Konta iguzu pixka bat. Bueno, eskolan telebista oso txuli bat daukagula, aprobetxatuz pixkanaka gauzak kontatuko dizkizuet. Baina ikasturte honetan hausnartuko dugu nola zain dezakegun hobeto gure planeta eta nola hobe dezakegun pertsonen bizitza, baita gurea ere, noski. Zein interesgarria, baina planeta zaintzeak ez dirudi erraza. Zer egin dezakegu guk? Gure esku dauden gauza asko egin ditzakegun. Esate baterako erabilioi ditugun gauzak birziklatzea, berrerabiltzea eta murriztea. Eta adibideren bat emango diguzu? Ba, jona hemen adibide simple batzuk. Papera bi aldetatik erabiltzea, erabiltzen ez dugun arropa ematea. Erabilitako ontziak gordetzea beste erabilera alternatibo batzuetan aprobetxatzeko. Eskerrik asko, Kroki, oso ideia onak eta praktikan jartzeko errazak. Bueno, lagunok, beste egun batean gauza gehiago kontatuko dizkizuet planeta babesteko. Eskerrik asko, Kroki, zure bizitagatik. Laster berriz egongo gara. Hau izan da guztia. Eskerrik asko Jado TV ikustagatik. Hurrengora arte.